Ariketa honetan eskatzen digute bobina konfigurazio honen induktantzia baliokidea kalkulatzea. Jakin beharko dugu bobinak funtzionatzen dutela erresistentzia antera. Serien daudenean batu egiten dira balioak eta paralelan daudenean inbertsuak egin beharko ditu. Ja, hasi gaitezen. Beti bezala niri gustatzen zait urras bakoitzan zirkuitua berriz ezmarraztea gauzak argiago ikusteko. Zer ikusten dugu hemen ya. Hemen eskubian begiratze zuen baditu adar honetan bi induktantzia, induktantzia hoiek serien. Beraz, beraien balioa batu egin behar dugu, urrengo urratxan. Izan behar egon den. Bobin hau. Iru koma iru mili enriokoa. Hemen gurutzatuta beste hau. Bi koma lau mili enriokoa. Hemen digora. Markatzatzen marrazkiak, baina bueno, ulertzen da ez. Lau mili enrio. Eta hemen amarrekoa. Amar mili riokoa eta bi hauek batu egin behar ditugunez bakar batean, hemen ipiniko dut, beraien baliokidea izan behar dela hauen batura. Bosko masei gehi iruko malau, bederatzi mili enrio. Horren gurratxerako, ia daukagu, begira, bi hauek paraleloan daude, beraien goiko muturrak eta azpikoak kontaktuan daude. Nodo berdina daukagu, nodo berdina dituzte biak beraz, paraleloan daudenez, hauen kalkulu egin behar Zirkuitu bezala, geratu behar zaigu, ia. Goiko bobina, iru milientriokoa, hemen gurutzatuta bi koma laukoa, milientrio, hemen izan behar dugu orain, hauen paralelo bakarra, izan behar dela bobina bat, balio bakar batekin, txene, txukunago, egiteko, Eta hemen izan behar dugu, azpiko amarrekoa. Amar mili enrio. Eta honen balio izan behar dagoen paraleloa, inbertsoen batura. Ia. Bederatzi, inbertsoa. Gehi, lau, inbertsoa. Berdin, hau, inbertsoa. Bi koma, iruro gehieta mazazti. Koma, iruro gehieta mazazti mili enrioko balioa izan behar dugu hemen. Urrengo gurratxan, zer izan berdegu hemen, begira, adar bakarrau bi hauen batura. Bi hauen baturarekin. Beraz, izan berdegu. Hemen, bobina bakar bat. Hemen gurutzatuta bi koma Eta hemen azpian amarrekoa. Horrelaxe. Oh, bi koma lau milienrio. Amar milienrio. Eta hauen batura, izan behar dela, hau, gehi, 1,1, berdin, 6,0 zazpi, 6,0 zazpi mili enrioko induktantzia inbar dugu, izan behar dugu urratxonetan. Urrengoan, bi hauen paraleloa ipiniko dut, guazen, orduen geratuko zaigu, hemen azpian egin got. Izan behar dut, bi hoien paraleloaren balioa, eta hemen, Azpian jarraitu behar izaten, amar milienziokoa, amar milienzio, eta hauen batura, eta inbertsoa, guazen egite. Hau, inbertsua, gehi, bi, koma, lau, inbertsua, berdin, hau, inbertsua, bat, koma, iruro mabi, koma, iruro mabi, mili, enrio. Eta azkeneko urratxan izan behar dugu, bi hauen batura, gehi amar, berdin, amaik koma irroi eta Beraz, azkeneko bobina baliokidea, eta askatzen digutena, izan berda, bi hauen batura, amaik akoma irroi eta izan behar da induktantzia totala. Konfigurazio honen induktantzia totala. Bados.